Eta gaur landu nahiko genuke tortura hori nola erabilidan emakume gorputzetan eta genero perspektibatik tortura osteko berreraikitzeari edo begiratu nahiko genioke. Horregatik gurekin ditugu gaur Olatz Dañobeitia, arratsaldeon da, eskerrik asko Olatz. Arratsaldeon. Miren Azkarate, Miren, Arratsaldeon. eskerrik asko. Eta ordenagailuz bestalde baldin bada ere, ez da zizurkildarra, baina, gutako askorentzat, kasi-kasik, ez? Nekane Txapartegi gurekin izatea, poza handia da. Arratsaldeon, Nekane. Baita zuide. Olatz, zurekin ekingo diogu maingurari izan ere, Olatz Dañobeitia ikerlaria ere bada, violentzia politikoa eta generoa Euskal Herrian, 80. hamarkadan, ezker abertzaleko emakumeen kasua. Izenburu hori daukan tesia egiten dabil, beraz, irudikatzen duzuenez, badaki zerbait gaur aztertzen ari garen gai honetaz. Kokatzeko, lehenengo, teoria eta praktika feministak torturari egin aldizkion ekarpenak edo azaltzea eskatuko nizuke. Nola ulertzen laguntzen duen, azken hamarkadetan gurean gertatu dena. Bueno, Gabon da eskerrik asko, hurbiltzeagatik. Apur bat urduri nago. Orduan, aber pixkanaka lasaituz noan. Berak aipatu duen bezala, bai ikerketa egiten nagolako, gehi, kidez berdinekin, izaten noan elkarrizketetatik, eta baita nire parte hartze feministatik, apur bat iruditzen zitzaidan, gaur egun daukagula erronka handia oraindik, ez da, torturaren gaiarekin, gauza asko ditugula jakiteko, ezagutzeko, eta gauza asko ditugula lantzeko, ez da, ondorio asko. Esaten nuen, iruditzen zitzaidala, gauza pilo bat ditugula gaur egun herri bezala, Euskal Herrian, hausnartzeko eta lantzeko torturaren gaiarekin, ez da? Eta, iruditzen zitzaidala, ondorio, igual gai batzuetan indarra egin izan dugula, ez da, lehenengo aitortzan, eta horre bide luzea dago egiteko, ondorio penaletaz ere, eta egoera hori oso argia da, nekanedako hagu hemen, kasu argi bat, edo ondorio psikologiko ez ere, hitz egiten ari gara gerota gehiago, eta, nire interesa zegoen ere, hitz egin behar dugula igual ere, beste ondorio mota batzuetaz, ez da? Ondorio sozialak, kulturalak eta barrez. Eta, kezka horri bueltaka, iruditzen zitzaidan, mugimendu feministak, ez bakarrik Euskal Herrian, mundu mailan, urte luzeetan egin duen borrokarekin, aportatu dituela teorikoki gauza asko, igual balio aldigutenak, torturan, egiteko daukagun lan hori egiteko, eta baita ere praktikan, ez bakarrik teoria, baizik eta praktikan, feminismoak, ez dakit, como herramienta ezberdinak eman dizkigula, eta, iruditzen zitzaidan horietako batzuk oso baliogarriak izan hasi dela, ez da. Eta igual lehenengoa, eta igual ezagunena, ezagutarazi delako, da, genero ikuspegia aztertzea edozein gauza, ez da. Igual urte luzeetan edozein gauza, arazo, edozein gizarteko errealitate ez genuen aztertzen genero ikuspegiarekin, da horrek ekartzen zuen, gizonen bizipena bihurtzen zela universala. Ematen zuen gizonak bizi izan dutela, dela gizarteko beste 150 ere bizi genuena, ez da. Eta, genero ikuspegiak aportatzen duena da, azken finean, gure gizartean antolatuta dago, gauza ezberdinen, ezaguarri ezberdinen arabera, ez da, dano dakigu, klase soziala, ez da, edo arraza, edo generoa, horietariko bada eta oso importantea, ez da. Eta orduan, beraz, horrek esan nahi du, eta gainera, Euskal Herriko kasuan eta mundu mailan, gizarte matxistetan edo patriarkaletan bizi gara. Orduan, horrek esan nahi du, emakume eta gizon bereizi egiten direla, eta gaina bereizketa hori dela, jerarkia baten antolatzen da, eta orduan,
epoka historiko bakoitzean eta gizarte bakoitzean arautzen zaigu eta esaten zaigu zer den emakume izatea eta zer den gizon izatea eta zer den gizon egokia izatea eta emakume egokia izatea, ezta? Eta Euskal Herrian berdin, baina ere egia da ez dela berdina 70. hamarkadan, 80an, 90an, 2000an edo gaur egun, ezta? Horran, hain gauza evidenteak edo hori kontutan hartzen badugu, zergaitik ez begiratu do alderantziz, nola ez diogu begiratu lehenago edo sakontasun horrekin, genero ikuspegiarekin, torturaren gaiari ere, ezta? Azken finean, generoak eragina izan duelako, kasu honetan, Euskal Gatazkaren testu inguruan tortura praktikatu duen, praktikatu dutenen kasuan, hau da, poliziaren kasuan, generoak eragina izan du tortura bizi izan dugun pertsona eta gure komunitatean, gure familiak, lagunak eta mugimendu politiko eta sozialean, eta generoak eragina izan du ere, da horretaz gutxi hitz egiten dugu, testu inguru politiko horretan, bai, testu inguru sozial eta politiko horretan, kasu honetan Euskal Gatazkan, ez? Baina, kontua da, zoritxarrez oraingoz oso gutxi dakigula Euskal Herrian generoaren gaiak ze eragin izan duen. Bai, oso ia ez da aztertu ezerrez, ez da ikertu, ez da horren beste hitz egin, azken aldian gehiago hasi gara hitz egiten, eta ezer gutxi dakiguzta. Eta lehenengo nahi nuen azpimarratu zen, errealitate hori, gutxi dakigula ez. Dakigun bakarra da, dakizuen moduan, Pako Etxebarriak eta, egin zen informe horretan Eusko Jaurlaritzara begira, egiten da aportazio txiki bat, lehenengoa, mugimendu feministak egin duenaz gain, eta horre, bai ikusten dena da, kasu honetan polizia ezberdinak tortura aplikatzeko momentuan, bai egiten dutela diferentziazio bat, sexu generoaren araberakoa, eta ikusi dute aplikazio hori ezberdindua dela. Baina ez da asko sakundu, eta bakarrik zentratzen da aplikazio horretan, eta hortik ikusten dena da nolabait, ez dute esan, generoaz hitz egitea ez du zan nahi emakumetaz hitz egitea. Generoaz hitz egitea zan nahi du gizon eta emakumetaz ere hitz egitea, ez? Eta ikusten dena hor da, gizonezkoen kasuan, torturaren helburua denez, pertsona txikitzea, ez? Pertsonalki, politikoki eta maila guztietan, gizonen kasuan egin dela gizartean daukaten leku posizio, ez dakit, privilegiatuagoa, hori txikitzea. Hau da, emakume bihurtzea, feminizatzea, bai. Eta orduan, dena joan da gizontasun hori apurtzera, ez. Eta emakumeon kasuan, nolabait, gizartean dugun posizio azpiko, menpeko hori indartzera, edo hor berkokatzera, ez. Karo, hor kontutan izan behar dabe bai, polizia etxeetan amaitu dugun emakumeak ze bidetatik gatozen, ez? Nolabait parte hartze politiko batetara animatu garen emakumea garela, hori ez dela berez emakumeari gizarteak, ez? Ez da emakumearen lekua, guk egin barri izan dugu bide oso hori gure mugimendu politikoetan, zateko gure bagara nor, eta justo precisamente hori da, gero, torturan, emakumeen torturetan horretan indarra eginda. Hori da zigortu zaiguna, ez? Eta emakumetasun menpeko horretara lotu zaizkigu, eta horregaitik ez dira kasualitatea, amatasunarekin edo emakume izatearekin lotuta dauden rolekin egin den indar guzti hori, ez? Hori aplikazioari dagokionez. Baina, bigarren galdera da, eta gure bizipena, eta guk, momentu horretan, gertatu zen momentuan, hurrengo gunean eta gaurdaino, zein da guk nola bizi dugu gai hori, ez? Eta adibidez,
galdera bat bota nahi dut, igual gero eztabaidatzeko, da Bilbon ere horrelako hitzaldi bat egin genuen, eta galdera esate baterako, tortura sexualaren kasuan, iruditzen zaigun berdin bizi dela edo berdin sentitzen dugu guk edo berdin sentitzen da gure herrietan gizon bat bortxatzea edo emakume bat bortxatzea. Nun dago diferentzia, ez? Igual, olako gauzetaz, eztabaidatzea, iruditzen zaigu beharrezkoa, ez? Eta hirugarrena da kontestu horretan, ez da? Testu inguruan, Euskal Gatazkaren testu inguruan, zera egin izan duen, torturak generoarekin izan duen zerikusi guztia, ez da? Horretaz ere, nik uste dut hausnartu behar dugula, ez? Zate baterako ni justo orain, eta adibide asko handik ekarriko ditut, egon naiz Argentinan, Argentinan, Txilen, Uruguain eta herrialde horietan torturaren gaia izugarri aztertu dute eta izugarri landu dute, eta herrialde horietan, zein beste hainbat herrialdetan, hausnartu dutena da violentzia sexuala kontestu politikoetan eta torturaren kasuan dela tresna politiko bat, arerioa txikitzeko. Kasu honetan, Euskal Herriko disidentzi politikoa edo ezker independentista txikitzeko, ez? Hau da, estatuak eta horretan nolabait polizia gizonak, beste mugimendu bati maila handi batean, gizonezko horretaz osatuta, mezu bat bidaltzen dio, bereziki bere emakumekin egiten duenaren bidez. Horrela interpretatu izan dute, eta hori da betiko zaldia, ez da? Los cuerpos de las mujeres como arma de guerra, gerretan edo gatazka politiko armatuetan gertatu dena munduan. Horretaz ere, igual, hausnartu beharko genuke, aber hemen ze mezu bota diren. Adibidez, Jaurlaritzarako egin duten informean, aztertu behar da, baina ikusten da, 80. hamarkadan eta 2000. hamarkadan, dakigunagatik, esate baterako, tortura sexualak hartzen du indarra handiagoa. Igual, buelta batzuk eman behar diogu zergaitik hamarkada horietan, horrek ze ondorio izan dituen, hor utziko dute apur bat gaia oraingoz. Zure torturak, Jose Arregirenak baino ia 20 urte gerago etorri zian, eta esango nuke tortura sexuala salatzen publikoki lehenengoetako bat izan zinala edabidetan. Zakitze gogoeta eragin dizun. Jose Arregina aipatu dezula, esan nahiko nuke lehenengo manifestazioa parte hartu nuna hori izan zela, eta torturarekin konfrontatu nintzen momentua ere, zatik 8 urterekin entzuten nun hitz hori, tortura, eta nabaritu herriak orokorrean eta familiak izua sortezula horrek, kabua zela, eta gero konturatu nintzen, 1989an hitz horren esan nahiaz. Zuri irakurritako zoze da, nire zerbait komisaria hortan geratu zen. Nik zere torturatuak gara da hildako bizidunak, zatik beraien esku torturatzailean esku begontzelako guna ez zutenean hil alizatea. Orduan, hori jakin da, niretzako 5 egun horiek izan zian handi bizirik ateratzeko borroka latza. Momentu batean hori erabaki nuen, bizirik ateratzea, baina hori da. Hori esaten nire zerbait barruan gelditu zela, eta niretzako zerbait hori hartu ahal izan duen aitorpena dagoenean. Izan ere, aitorpenik ez izateak, katzeak egin ditutena,
nolabait zauri hori izteko aukerarik ez dute ematen, eta lotzen dut kendu zidaten zati hori aitorpenarekin. Agerian geratzen dena da, tortura arma politiko gisa erabiltzen dela, azken hamarkada luzeetan, abisu gisa ere bai, ez? Eta emakumeen kasuan, olatzek zionaren modutik, ez? Gainera, nolabait, egon beharretzen duten lekuan zeundetela sentiaraziz dezela, ezta? Bai, niretzako komisari hartan garbi zigortu nahi duten batetik nik hartutako erabakia borroka eta ideiengatik, baina bestea patriarkatuak ezarritako rol horiek apurtzeagatik. Nolabait, arau heteronormatibo horiek edo ez ginelako zitentzen apurtzera zehatu ginelako zigortu behar ziguten, eta hori da. Gure lekura ekarri emakume hotzanak eta ezanekoak bihurtzeko. Olatzek esan duen arira ere, ni bai ikusi duen, territorioa geografika Euskal Herria kolonizatzeaz gain, gure emakume gorputzak ere kolonizatu nahi izan zituztela. Eta hori da, herri osoarentzako abisua. Lehen aipatu Olatzek ama izatearena, ez? Emakumeei eta gizonei egoki izateko ezartzen zaizkien rol horietatik, gizontasuna, nolabait esango dugu normatibo hori erasotzen dela torturetan, eta emakumeen kasuan gauza bera, eta zure kasuan ere hori aipatzen zenuen, ez? Nola aipatzen zizuten? Bai, behin da berriro esan ziaten, bai, ama ez nintzala izango eta egingo zutela dena. Bai, gaina esaldi horrela zen, no dejaremos que tengas una hija de puta como tú, horrelako gauzak, eta momentuan bai mina bat utzidan, baina gerora baitikan gehiago, orduan 26 urte, atasun hori ere etzegon, hain landua, baina gero kanpoan, baitan, behin da berriro, lan ematen zidan gai izango naiz, edo naiz izango. Eta zergatikan, zer nahi badut zergatikan, ez dut demostratu behar berai, ez dut borroka hortan sartu nahi, baina zerbait kezkatu edo landu behar izan nila, eta gero eta ama izan nintzenean, nolabait izan zen, beste maila bat igotzea borroka pertsona hortan. Eta Olatzek aipatzen zuenaren bidetik, zure beste esaldi bat, elkarrizketa batean irakurri dizuguna, bortxaketa hitza esatea lortu arte prozesu bat izan zen, ez? Tortura sexualak zergatik zeuden hain ezin ikusiak edo hain ezkutukoak ordura arte? Gertatzen zirela jakinarren? Nik tortura sexista ditzeiten dut orokorrean, eta gero hor kokatzen dut tortura sexuala, baina bortxaketa da ere iruditeria, eta iruditeri hori dago bortxaketa bat, zameak gorputzan penetrazio bat, sartzen dikutena eta niretzako zen ere, niri gertatu zitzaidala. Hori asumitzea oso gogorra zen, orduan zen, saiatzea tortura sexista edo sexual hori kontatzen, baina nolabait min ematen zidan hitz hori esan gabe. Eta orduan prozesu hori dana izan zen, asumitu arte hori niri gertatu zitzaidela eta nire parte zela. Orduan errezena zen, ukatzea, niri ez balitzait gertatu zela, hori da pixka bat defentsa mekanismo bat, disoziazioa, ekinitzea hori niri gertatu zaidala, eta orduan bai prozesu luzea joan zen, zatik enun bilatzen ere leku segururik lanketa hori egiteko. Zatik beti egon naiz torturaren espetxean, edo berriro arriskuan, atxilotuta torturatu izateko, edo IES-ean, edo berriro espetxean, orduan egia da, luze doala, ez dudalako, likur segururi bilatzen, lanketa oso egiteko eta prozesu hori izteko. Feminismoak
zertan lagundu dizu gertatu zitzaizun ulertzen, ez dakit gertatu zitzaizunak are gehiago hurbildu zaituen feminismora, nola bizi duzun orain? Hainbeste urte pasata gero. Nik uste feminismoak eman digun tresna garrantzitsuenetakoa da pribatua politikoa dela eta pertsonala kolektibizatzea. Orduan, hor bilatu instrumentu bat, nolabait talde baten parte naizela, eta ezua da gutako bat erasotzen badut denak erela erasotuak, horratzean torturatzaile burua matxista batzuk arazoa ez delako. Tortura sexualaren artean sistema, estruktura bat dagoelako. Feminismoak lagundu dian nahi da hori ulertzen, nire kasua estruktura edo aparato oso batek egiten duela, zeratik estatuak patriarkalak hierarkiak estrukturatuta daude, eta komisarioetan, espetxean, epaitegietan, argi zaltzen daigu. Hori ez, patriarkak horrek, gure sinesgarritasuna beti zalantzan hartzen duen, eta niretzako hori da ere, sinesgarritasun hori, kolektiboa esatea existitzen ditugu. Zeratik bestela oso gogorra da, orain arte egon naizen guztietan, ez epaitegiek, ez epaileek, ez hemen asilo eskeran, denak saiatu dira sinesgarritasun horren errua nolabait niri botatzen, esanez froga falta direla irizteko. Eta hori da berriro torturatzea. Zure beste esaldi bat, Nekane, zure kasuan salatzea terapia bat izan zela diozu. Eta hor kokatzen duten feminismoaren lana, salatzea pertsonala baino gehiago kolektiboa izatea. Bizipen horiek kolektibizatzea, politizatzea, eta niretzako beharrezkoa zen zerbait egitea torturaren aurka, nik pasa nuen hori beste ez pasatzeko, eta komisaria ilun hortan gertatutako horri hitzak eman eta ozean ateratzeko. Gogorra zen, batez ere lehenengo prentxaurreko oso gogorra izan zen, ez genuelako landu, edo nik ez nuelako landu, eta detaile morbosoa eta horrela itzitea, eta konturatu gabe niretzako ere, baina nire inguruarentzat dezamazuen. Eta, hoi da, gero egorarekin monitorizau gehiago lantzen, eta mekanismoak bilatzen da bai, erabakitzeko noraino kontatu nahi dudan, noraino ez erortzeko. Eta hola nabil gaurretan arte. Olatzi, ikerketa horretan gai honetaz zera osnartu delako, horxe galdetu nahi nionez, salaketa terapia izan liteke, baina aldi berean, ez? Ukidezak beste adar bat ere. Argi dago, orain arte egun den bakarra da norberaren hitza, ez? Eta adibidez, egia da, feminismoak horretan, emakumeen hitzari garrantzia ematea eta nik sinisten dizut hori, hori torturaren gaian ere, nik ustut egin dela Euskal Herrian, nik sinisten dizut isil asko egon dira. Bai, ez da berrezkoa esatea, baina hori ere praktikatu dugu, ez? Eta ahots horri, salaketen ahotsei, honik ustut kriston ekarpena izan dela, ez? Gero, gertatzen dena da, zer kontatzen dugun eta salaketa horrek eta testimoni horrek eta guzti horrek hori doaz osatzen ere gure gizartearen iruditegia, imaginario soziala, ez da? Eta nik uste dut hor, imaginarioarekin nik eska ezberdin batzu ditut, ez? Emakumeen
zeratik, Bata da, torturaren imaginarioa oso lotuta geratu dela, ez dakit nola zan ez, tortura fisiko edo praktika oso fisiko batetara, baina torturaren informean agertzen den bezala, polizia ere ikasten doa, eta azkenean tortura da metodo ezberdinen aplikazio bat, ez dakit badauka bere, ez da violentzia hutza, dauka bere ikaspena, ez da aplikazioan, eta orduan hori izan du bilakaera handi bat, hamarkadarik hamarkada, eta igual gure idearioa ez da joan lotuta bilakaera horri, eta lotzen dugu gauza batzuekin. Eta horrek ekarri du, arlo psikologikoan, humilazioaren atala, guzti hori, nolait dela hor geratzen dena, ez diogula horren beste garrantzi eman, ez da, hori alde batetik. Orduan, ustut, nolabait jende askori gertatu zaiola, edo gertatzen zaigula, dela arazoak izatea identifikatzeko zer gertatzen ari zaizun, edo benetan horren dimensioa. Eta violentzia sexista, machista eta sexual guztiarekin beste horren beste gertatu zaigu, ezta? Guretza zegoen paketearen barruan. Esan nahi dut, partartzen bazenuen Euskal Herrian, bazenekien, torturatua izan zintezkela, eta torturan edozer, ez? Eta orduan, behintzat, ez ginen horren kostiente, ez? Ez dakit nola esan, ez genuen identifikatzen, hori da beste gauza bat, eta dauka bere dimentzioa. Eta ondino, kotxean etorri garela hitz egiten, ondino ez diogu deitzen horri violentzia matxista. Zerik, egon gara hitz egiten, esan diot, bitu, zuri galdetzen badizute, torturatu izan zara, erantzungo genuke, bai, violentzia matxista jasan izan duzu, eta igual kostatuko litzaiguke, segundo batzuk erantzutea, bai, baina bai, izan da. Orduan, nik ikusi dudana bai ikerketan edo gure artean hitz egiten dugunean da, horrek esan nahi du, itetzen ginenan batzutan ezela ez da kontatzen, guk ez genuela kontatzen. Are gutxiago salatu, bai, eta hor pixkanaka bai egon dira, hamarkada ezberdinetan, olako emakumeak, pausu hori, eman dutena, eta lagundu digutena, beste hainbat pertsonei hausnartzera, ostras, han gertatutakoa, bai. Eta hori importanta da, gero beste arazo bada, lotzen dugula, violentzia sexista edo machista, edo violentzia sexuala soilik bortxaketarekin, zer da bortxaketa. Bai, esan anuagat, violentzia sexual horrek ditut dimentzio pilo bat, biluzte utza zer arraio da, ez bada hori. Ez, bai, orduan, nolabait, horren inguruan lehenengoa ez izaktea kostiente, eta bigarrena, ostras, gu komisaldegietan amaitu horretik, guri txikitatik, beldur ezberdinekin ezi gaituzte, bat, ez izan puta. Eta bigarrena, kontuz, zerbait gertatu alzaizu gauan, hau da, bortxatuko zaituzte. Horren gu, komisaldegian bizitako gauzetan, konektatzen dugu mendepilo batetan gure ama, gure amamak, eta denak duten beldur hoiekin. Bai, ez dakite, torrek esan nahi du, gero gauza horiek erruduntasunarekin, lotzarekin bizi ditugula. Eta galdera da, gizarteak lagundu barko liguke, horrela ez bizitzera, horregaitik ez da bakarrik gure kontua, bai. Horregaitik nik ustut oso importantea dela, nekanek egin zuen bezala, apurtu, marra hori eta beste hainbat emakumek ere hori botatzeko ez. Baina gero nire kezka da bestea. Hausnartu barko genuk ere guzti hori zelan kontatzen dugun. Zeni galdetzen dut, zer nahi dugu iristea belaunaldi bat, 2 edo 3 barru gure Euskal Herriko emakumei? Politikan partartzen baduzu bortxatuko zaituzte? Berriro,
kontuz reproduzitzarekin zori da Estatu Espainolaren helburua hori izan da, ez? Beldur horrekin desaktibatzea, tortura, terrorea, eta emakumeentzat betidanik bestea esan digute dela beste terrorea. Bizitzan, erakutsi digute dela bizitzan gertatu zaizun txarrena. Bueno, a ber, agian hausnartu behar dugu guzti horretaz, ez dakit. Orduan nik dut, bueno, ustut oso importanta dela gauza horietaz hitz egitea. Entzundakotik, zure kasuan adinaren faktore bat ere badago, 18 urterekin izan zinen atxilotua. Gaur berrera ikitzea zari garena, pentsatzen dut ondorengo lana, adinean ere aurrera joan ala, egin beharreko lana izango zela, bueno, nahi duzure gutik abiatu. Bai, hitzaldi hau prestatzerako momentuan konturatu naiz, bizitza erdia daramadala torturatu bat naizela, hau da 18 urte nituen eta aurten 36 beteko ditut, eta bizitza erdia da torturatua naizela. Urte hauetan zehar fase ezberdinak izan ditut, batzutan hausnartzekoa gehiago, besteetan barrura begirakoak, besteetan ondorioak oso agerikoak, bestetan uize ondo nagon, baina hau izango da ere, lehenengo aldia pixka bat beste perspektiba batetik hitz egingo doana, ze hau prestatzerako momentuan erabaki dut, edo horrela plantatu genuen, testigantza zuzena emateaz, hau etzela horrelako hitzaldi bat izango, eta gehiago hausnartuko genuela berrera ikitze horretan, edo izan ditugun ondorioetan. Orduan, hitzaldia hau prestatzeak eraman nau sentitzera gehiago, ez? Hausnarketa horietan, gauza asko sentitu ditut, ze, harakatu behar dira, eta azkenean, minak dira, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Aurreko 3 egunak lorik ez egin, gaur ere ez, bihar ere ez, eta etxirez, eta gero berriro hasten naiz lo egiten. Baina, baditu ondorio batzuk horrelako hitzaldietan parte hartzeak. Esan bezala, 18 urte nituen garai hartan, eta erabaki nuen lehenengo momentutik, han bertan egin zidaten guztia kontatuko nuela edonon. Eta edonon zen, edonon. Gonbidatzen bali baziaten ondo, ez baziaten gonbidatzen ere bai, baina gaurko kartelak dioen bezala, hitzaletik argira atera behar nuela hor egin zidaten guztia neri, eta urtetan zehar beste kide pila bati egin ziotena, eta zoritxarrez ondoren ezagutu ditudan guztia, baina momentuz, neri egin zidaten guztia edozein lekutan kontatuko nuela. Oso garrantzitsua iruditzen zait orain arte kontatzearen hori, ze ez dut uste momentu honetan puntu honetan gaur egun bizi dugun egoeran egongo binatekenik. Ez balitz, testigantza horiek urtetan zehar eman ditugulako, ez? Egia da, orain agian beste ikuspegi batetik edo hausnartzen ari galela torturaren gaia, baina garrantzia eman nahi dio testigantza horiek emateari. Batetik, batzuek Jose Arregi bezala ezin izan zutelako eman iaia, eta erail arte torturatua izan zelako, eta bestetik, iruditzen zaidalako gai hau beti mahai gainean egon behar dela. Dagoen moduan orain, eta gehiago ere bai. Orduan, berrera ikitze honetan, konturatu naiz lehenengo gauza dela ondorio ez ohartzea, ez? Ze ondorio utzi zizkidan nire kasu pertsonaletik hitz egingo dut denbora guztian, ondorio horiek hausnartzera. Ondorio horiek hasi nintzen buruan izaten, fiantzapean atera nintzen, nahiz eta gero espetxera datu ninduten, baina momentu horretan fiantzapean aski gelitu nintzen, eta audientziako atean konturatu nintzen ondorioetaz, eta ez bakarrik fisikoak, fisikoak nabariak ziren, ezin nuen ibili, ezin nuen lepoa mugitu, eta bar. Baina audientziako atean bertan lehenengo pertsona ikusi nuena nire ama izan zen, eta nire lehenengo hitza izan zen ama barkatu. Momentuan nintzen konturatu zergatik edo zer suposatzen zuen, zergatik eskatzen nion barkamena amari, baina barrutik atera zitzaidan. Eta bigarren pertsona ikusi nuena nire anaia izan zen, lehenengo sorpresa hartu nuen pentsatzen nuelako nirekin zegoela atxilotua, orduan lehenengo sorpresa poza, eta esan nion lehenengo gauza izan zen
Donibane ez naiz izan aita bezain indartsua. Nire aita ere urte batzuk lehenago komisaldegitik pasea zen, eta aitak ez zuen bere izena ere esan. Momentu horretan ni ez nintzen kontziente bi esaldi horiek edo bi hitz horiek zer suposatzen zuten, baina urteekin konturatu naiz zer esan nahi zuten. Eta zergatik esan nituen ni kontziente izan gabe ere momentuan, ez? Amari barkatu hori, ez sufriarazi nuelako, beste bat etxean ere eta etxeko txikiena berriro ere hortik pasea, gero nera nahiari esan niona, ez dut uste esplikazio handirik behar duenik, baina ez, konparatze hori aitarekin eta ni ez naiz izan, bera bezain indartsua, hau da, berak ez zuen ezer esan eta nik bai, beraz ahula naiz, nerekin ahal izan dute, eta motxila hori urteetan zehar eraman dudana gainean daukan kargarekin. Hori izan zen atean bakarrik, eta esan bezala, nik kontatu dut beti zer egin zidaten egunetan, eta lehenengo aldia izan zen kotxean bueltan etxera. Etxekoekin, esan bezala gaia etzen berria nire etxean, zoritxarrez, orduan horrek errestu zidan bidea pixka bat. Garrantzia azpimarratzen dut kontatzearena, ze urteekin gero ere ikusi ditut kontatu ez dutenak, ze ondorio dituzten, ez azaltzeagatik egun horietan bertan pasatu dutena, ez? Eta gero hasi nintzen eraikitzen orain esaten dut, momentuan ni konbentzituta nengoen, ni oso ondo nago, esaldia. Ni oso ondo nago, eta ni oso ondo nago. Me han hecho las de Dios, baina ni oso ondo nago. Eta benetan sinisten nuen ni oso ondo nago hori, ez da zerbait eta lagunek eta inguruko eta igual psikologoa edo laguntza eta ni psikologoa zertako. Keba, ni oso ondo nago. Ongi nago horretan hala ere, zeuden oso ondorio nabariak eta hemen sartzen dut ere pixka bat orain arteko aipatu ditugun gauza horiek, ez? Nik ere esan dut beti bortxatua izan nintzela eta ez zen penetraziorik egon, baina 4 egun pasan nituen biluzik, ikutu zidaten dena, nik beraiek ikutu behar izan nituen edo derrigortu zidaten ikutzera. Hau da, ni ere bortxatua izan nintzen, orduan ondorioa argiena eta gainera adin horretan, eraikitzen ari zarenean zure sexualitate guztia eta zaudenean hor, niri moztu zidaten hori errotik, gaur egun arte, esan dezaket. Hobetu dut edo landu dut, baina moztu zidaten errotik. Puntu batetaraino urtebeten zehar ez nuela utzi inork ni ikutu nezan. Ez nire amak, ez nire bikoteak, ez nindeu nire burua dutxatzerako momentuan lehenengo aldiz erabili nuela esponja bat garbitual izateko. Ez nuen nire gorputza ikutu nahi, nazka ematen zian. Helburuetako bat, tortura honekin hori da, zure burua, zure gorputza gorrotatzera. Eta urtebetez lortu zuten. Baina gero, bazuden beste beldur asko, bakarrik ibiltzarena, gau ez nuen lo egiten, egunean zehar egiten nuen, edo zein soinurekin altxa, eta bar, baina ni ondo nengoen, oso ondo nengoen. Bazegoen horrekin lotuta, lehen esan dudan gauza batekin, militante onaren, edo figura horren pixua, irudi hori, militantea, gogorra, hau, bestea, eta olatzeke aipatzen zuena ere de facto asimilatua edo normalizatua zegoen militantea bazara, torturatua izan zaitezke. Torturatua izango zara, edo eraila izango zara, edo espetxeratua, edo igresera joan beharko duzu. Eta hori ematen zen, hori horrela da eta jazta. Baina hori horrela da eta jazta horretan, konturatu naiz urteekin, zaintzaren kontzeptu hori, ez? Zaintza edo kasu honetan ez zaintzarena. Ez dugula jakin, elkar zaintzen, elkar entzuten, elkar, ez? Nekanek ere esaten zen, kolektibizatzea min individual hori, ez? Eta horrek hori egia da, hemen aipatu den bezala, feminismoak eman digun herramienta bat bezala izan dela, ez? Zaintza eta babes hori edo pertsonala politiko bihurtzearen hori. Gauza guzti hauek kontutan hartuta eta
nik izan nuen inflexio puntu bat kartzelatik atera nintzenean. Ze ordura arte zen dena, niretzako zen dena razionala, ez dena dago buruan. Nire gorputzarekin ez nuen konektatzen, dena razionalizatzen nuen, eta ez nuen usten sentitzen nire buruari han egun haietan egin zidaten guztia. Dena zegoen hemen, kontatzen nuen, eta hor gelditzen zen. Eta kartzelatik ateratzean hasi nintzen arazo fisiko batzuk pairatzen. Zala egunero, goizero, esnatzen nintzenean, goragalea sartzen zitzaidan eta arkadak neuzkan, ez nuen ezer botatzen, baina hori zen nire sintoma. Hasieran pentsatu nuen, espetxetik ateratzeko urduritasun hori zela, eta bar, gero esaten nuen, izango da kartzelatik ateratzaren poza, eta gero nintzen atzeratzen, eta edozein eskusa aurkitzen, baina ez zen hori. Eta hor, lehenengo aldiz, hasi nintzen, laguntza eskatu nuen profesionalei, hau da, psikologoen gana jo nintzen, eta ez pentsa erresa izan zeniz, ez jarraitzen nuen pentsatzen, ez naiz militante ona, agula naiz, eta bar, baina, ja iritsi zen puntu bat, ezin nuela gehiago, eta joan egin nintzela, eta gaur egun arte, eta eskertzen dut bidean lagundu didan terapeuta, eta ez terapeuta zekideekin ere, nik uste laguntza handia izan dudala, gai pertsonal hau kolektibizatzen. Orduan, ahul daude horretan ere, bidean aurkitu ditut utxune batzuk, ez? Ez ulertua sentitzea, bakarrik sentitzea, eta ez bakarrik etxaiari edo instituzioei edo dena delakoari begira, etxean bertan ere, ez? Arraroa izango anitz bezala edo horrelako sentimenduak, ez? Gero etxaiarekin edo instituzio hainbatekin, bai, ez? Utxunea edo beste alde batera behiratzea edo atea iztea nire testigantza ematera noanean, eta gauza horiek ez dira ere erresak eramaten, ez? Azkenean, ez dizutela sinisten edo sentitzen duzu, zureak ez duela baliorik, eta zuk badakizu zer egin dizuten. Azken urteetan, eta ja bukatzea aldera, interbentzio honetan, gauza horiek ere aldatzen joan dira, edo ustete aldatzen ari garela. Geroz eta espazio gehiago daude honetaz hitz egin daitekena eta dezakeguna, eta ez naizen hain arraro sentitzen, eta lasa hitz egin dezakedala, ez? Inork ez nahuela epaituko jakinda, eta asko ere gertatu zait, eta gehien bat, eta uste, gehien bat, ez dena esateagatik, baina emakumeen artean, edo emakumeon horretan topatu dudala hori, ez? Gustatuko litzaidakena ere, zabaltzea, nola ez, guztira, eta gai hau benetan kolektibizatzea, eta hortik pasagaren guztiok, hori ez, bat egitea, eta honekin aurrera egin alizatea. Eta horretarako, eta nekanek aipatu du, neri behintzat eta beti esan dut edo zein hitzalditan, zauria ez zait itxiko guztiz edo sekula, aitortza bat ez balin badago, ez? Guri neri hau egin zidaten, guri hau egin digute, eta hori aitortu behar da, eta ez aitortu bakarrik egin ziguten polizia horiek, baizik eta aitor dezan estatuak, aitortu dezaten epaileek, aitortu dezaten komunikabideek, guztia isildu eta horreuki dutenai, medikuei, eta bar azkenean, gizarte guztiak, arlo guztietan, aitortza bat esan hau gertatu da, eta hau egin dugu arrazoi honengatik. Aitortzaz hitz egin dute bain nekanek, bain mirenek, aitortza behar dutela zauriak izteko. Hor bada beste kontzeptu bat, batzutan irristakorra izaten dena, eta pixkat zure ondorioietan edo aipatzen dezutela biktima kontzeptu, ezta? Bale. Nik uste dut oso gai zaila dela, komplejua dela, eta egunaren arabera, momentuaren arabera, eta pertsonaren arabera, oso erantzun ezberdinak eman aldi ditugula, ezta? Baina, nik horra apur bat, iruditzen zitzaidan, holan?
Bale. Bueno, alde batetik, ustut, bueno, guztiok, edo nahiko argia dela, biktima hitzak Euskal Herrian nolabait beti, lotu izan dugula etaren, jardunaren biktimekin, etaren biktimak deitzen den horrekin, eta beraz biktima hitza horrekin lotzen dugu automatikoki, horrek arazo bat dakar, baina beste arazo bada, horretan ez du sakonduko, ze ustut guztio dakigula zertaz ari garen, baina beste arazo bada ere, eta hor bai feminismoak ere hausnartu du desente, eta da, karo, biktima hitzak esan nahi du momenturen batean violentzia mota ezberdinak, violentzia ezberdinen jasole izan zarela, bai. Eta giza eskubideen ikuspegitik etzeingo bagenu, nolabait, giza eskubideren bat urratu zaizula. Bueno, ondo, horretaraino argia da, hemen kontatzen ari garenaz, hori ez. Baina, karo, biktima hitzak dauka holan pertzepzio bat pasiboa, nolabait zu zaudela hor, eta zerbait gertatu zaizu, eta, nolabait pasiboa zarela, zerbait jaso duzu, eta hortxe, Eta gaina askotan, eraiki izan den, bai emakumearekin, eta esango nuke, Euskal Herrian etaren biktimekin ere, eraiki dute biktimaren figura bat, nolabait koitxadua, pasiboa, eta edozein konfliktoarekin zerikusirik ez balu bezala, bai, aparte bailegon, Eta karo, nik ustut horrek, hainbat emakumeri arazoak sortzen dizkigula, nolabait, eta bereziki esango nuke, hemen gauden askori baleina aipatu dudan bezala, nolabait, gu ere gaztetan, erabakitzen dugu, gatazka badagoela, guk zerbait egin behar dugula, eta politikoki parte hartzen ari gara, eta nolabait, pertsona politiko edo sujeto politikotzat ikusten dugu gure burua eta holan saiatu gara, ukabilkadaka, sarritan, bidea egiten gure espazio militanteetan, Eta, karo, batean, iruditzen zaigu biktima hitza horrek, zure sujeto izaera, zure kapazidadea ukatu egiten digula, bai. Guk emakumeak Euskal Gatazkatik kanpo, gaur egun, duela ez da izema mende Euskal Herrian eta munduko leku guztietan violentzia jaso izan dugu eta jasotzen ari gara etengabe, bai. Baina gaitasun pilo bat ditugu egoera hoiei ere aurre egiteko, gaitasuna dugu ekarpen egiteko, gatazketan parte hartzeko, resoluzioetan parte hartzeko guztietan, Eta orduan, ematen du biktima hitzak gure gaitasun guzti hori ukatu bezala egiten duela, Eta horregaitik, feminismoetatik sarri izaten da, biktima bai, nolabait violentzia bat jaso izan duzu, baina nolabait gu garela, agente garela, sujeto politiko gure bizitzena eta edozein egoerena, Orduan ikuste dut hor, orain gaur egun, giza eskubideen begirada hori Euskal Herrian, bide hori egiten hasi dela, eta deserosotasun bat sentitzen dugula horrekin. Eta gero dago beste gauza bat ere. Eta da, pertsona gara gauza pilo bat, baina ematen du biktima dela ja zure identidade guztia. Ez? Ez. Momentu batean, bizi izan duzu egoera hori, baina aurrera zoaz. Eta aurrera joan barko ginateke herri bezala ere. Orduan aurrera goaz, orduan etiketa horrekin, etiketa horrek txikitu egin alzaitu, eta da, herriro berbiktimizatu eta gaitasuna kendu, Horregaitik, feminismoa saiatu da beste hitz batzuk asmatzen, ez da, superviviente, zergaitik ez superviviente, psikologiatik resiliente esaten dute, nik ustut Euskal Herrian igual, asmatu behar dugula beste hitz bat, eta gainera guzti hori gertatzen ari da, oraindik gu batzutan ez garenean kontziente, oraindik bizi izan dugunaz, ez dakit nola esan.
Osa, ez dugu egin bide hori, rekorrido hori, ez? Eta hori bai nahi nuen azpimarratu. Egia hitz egiten dugunean, bueno, ni sobran dago zaten, oso ados nago, ez? Osa, argi dago eta nora begirari garen. Bueno, estatu ez gain, ardura, estatua eta, bueno, mireneko ondo, ez? Seinalatu dituen ardura erantzule guztietaz gain, nik ustut ere egiak beste begirada bat izan duela, egia eraiki egiten dela bebai, ez dela bakarrik egun bat non aitortuko duten, eta egia justizia bezala direla prozesuak eraiki egin bar ditugunak, egunero egin bar direnak. Eta egiak zerikusia du ere, ez, nik ustut emakumeon kasuan, violentzia matxista guzti hori onartzearekin, hori da ere gure egia. Eta hor, bide hori handia egin aldugu, nun dago emakunde? Nun dago emakunde esate baterako, ez? Nolabait, komunidade autonomoko, ez? Emakumeen eskubidei begira dagoen erakundea, ez dakite ulertzen zaidan, bai? Osa, hor dugula, egiaren eraikuntza horretan gauza asko egiteko, baina lehenengo gure artean, ez? Lehendabizi, biktimaren inguruan ere esan nahiko nuke, gaur egun ere aurreitzioekin nola borrokatu behar izan deten eta olatzek izan duen arira nibiti izan dut sujeto politiko izan nahi nuela torturan aurkako borrokan eta ez biktimizatuak gelditu eta beti topatzen dut motxila edo abizen hori nekanen egin ziotenan egin torturatua eta bortxatua. Orduan, batzuentzat, da tabua, adakitelako mina ematen dutela eta ez dute tortura zitegien nahi, eta beste instituzioetan estatuaren aldetik topatzen du, hori dena pasa balintzaizun nola da posible, sujeto politikoa zareta. Bi egunerokoan topatzen ez di gauzoirekin. Gaixoa, edo izan behar dut, gaixoa, hau da, gehiago ezin dudana bizirik egin. Hoi da, berdugo, edo nola da, biktima edo berdugo. Ez dago tartekorik. Orduan, erabakitu dela sujeto politiko izan eta borrokatzea, estatuaren aldetik jazartzen zain arekiago. Eta, ibilbide guzti horretan, emakume izatea nagoritu dutena da, patriarkatuak, ukua guztiak eta dena gaititzen dituna, eta askotan gizonek egin dituzten bideak egitea, datzek zan bezala ez direla gure beharrak, gure bizipenak kontutan hartu, eta ama ilegala denean, edo nire kasuan, edo gauzak asko zaintzen direla, adibidez nire alaba legalidadea edo bere egoera regulazio izaterakoan. Suitzan, espetxeratua izan ondoren, Amnistia Internazionala, torturaren aurkako mundu erakundea, estradizioaren aurka agertu ziren, borroka gogorra sartu zelako kalean, izan zuelako alako erantzun bat, esan duzuzuk argi eta garbi lehenengo interbentzioan jada aitortza dela zuk eskatzen duzula eta zauriak izteko. Ez dakit hori garaipen bat izan zen edo zuk nola bizitu zenuen? Nik nire nahi izan dena dira aitortza politikoa nahi dut, aitortza politikoa denontzat. Estatu espainolak euskaldunon aurka kultura instrumentu politiko bezala erabili duela. Ni kalera atera ditzan, Amnistia Internazional onuk denak eskua sartu zuten, baina aitortzarik ez daukat. Inondik ere aitortza ofizialik gabe, horrek ematen du aukera gaur egun ere, berriro, atxilotua eta estradizatua izateko aukera daukadala. Eta, bai, asko hortu genuen, Europaren bihotzean, Euskal Herriaren aurka erabilitako tortura sistematikoa internazionalizatzea lortu genuelako eta kanpainaren mezuak eta garbizatzalako estradiziorik ez
estatu torturatzaile Espainiarrera, baina argi daukat, inungo Europako herrialdeek ez dutela aitortuko estatu espainola torturatzen duela, ez dela Europako konstrukto honek arazoa izan dezakelako. Baina bai lortu genuna da, kontzientzia kolektiboa garatzea eta Europaren bihotzean hori tortura sistematikoa zitzaitea eta are gehiago ere frankismoarekin ez zuten apurtu estrukturoiek Audientzia Nazionala eta Guardia Zibila ere horretaz zitzen. Nik uste dut, Euskaldunok hori aspaldi dugula buruan, nork eman bardu justizia. Injustizia egin dizunak, da emakumeak berdin izaten dugu, nork eman bar digu justizia. Gure aukako violentzia babesten duenak. Horrek ez du zan nahi, ez? Osa, nolabait, estatua osatzen duten, aparato ezberdinen alde. Hori da ez errepikatzeko bermeak, ez? Estruktura hori, torturagarria den komunitateak sortzen dituena, legitimatzen duena, ez? Bueno, hauek torturatu daitezke eta gizarteak, tortura egiten da, gizarteak badaki eta ez daki. Osa, tortura egiten da, isilpean, baina liberean publikoki. Hori da bere efikazia, jendea jakin behar du zer gertatu alzaizun. Holan aplikatzen da tortura mundu guztian, ez? Eta orduan, nolabait mezu hori da pasatzen dana, ez? Horrek izan nahi du, legitimatu egiten dela. Eta Euskal Herrian, lortu dute legitimatzea komunitate baten aurka tortura aplikatu bar zala. Aplikatu da impunitatea egon delako. Eta esango nuke gaur egun, beste komunitate batzuk torturatzeko legitimidadea eraikitzen ari direla. Eta guk ere begiratu barko genukela komunitate horiei, bai? Momentu honetan ze gertatzen ari da inmigranten zentruetan eta bar, hor torturatzen ari dira. Bai, ez dakit, orduan, ez errepikatzeko bermeak daude legitimazio prozesu horiek txikitzean. Eta legitimazio prozesu horiek daude, aparato guztian, judiziala eta bestean, ez? Orduan, horregia da, ez dagoen depurazio bat, frankismotik, hemen urte asko daramagu kontu honekin, baina nik uste dut eman barko genokela buelta batzuk horri ez. Eta hori mostearekin nahikoa. Nik horregaitik esaten dut, nik kezka gehiago dut Euskal gizartean. Justizia eraiki, herritik, justizia prozesuak nola eraikitzen ditugu. Herritik nola eraikiko ditugu herriak. Nik hor dut kezka, hori bai dago gure esku. Estatu espainola zer den badakigu. Eta da, patriarkala, imperialista, violentoa nahi dugun guztia. Adibide, badakigu. Euskal gizartean nik dut kezka Euskal gizartean. Zer egiten ari gara? Gure herria zer egiten ari da torturaren gaiarekin dugun erronkari aurre egiteko. Ze torturaren momentua hau da ere. Ze torturaren ondorio politikoak, judizial penalak, kulturalak, psikologikoak, intimoak, generokoak, denak martxan daude. Askori aurre egin diegu, baina martxan daude. Eta ez dira gure aurka bakarrik izan. Gure komunidadaren aurka eta ze gizarte da. Gizarte hori jasan duen, utzi duen, eta horretaz ez da osatu behar gure gizartea? Demokratizazio prozesu bat egingo du gure gizarteak horri begiratu gabe? Tordan ni hitz egiten ari naiz, egunero ogia erostera noan panaderiakoaz, ez dakit ulertzen zaidan. Nik hor dut fokua, eta niri iruditzen zaitor, gauza pilo bat ditugula egiteko. Egia da, baliabideak behar ditugu, baliabide mota ezberdinak, baina, esan nahi dut, Euskal gizartean ditugu, ez dakit, erakunde pilo bat, jakintza pila bat, nun daude horiek, ez? Ez dakit, nik dut begirada hor, nahiz eta bai noski, amestu beste justizia batekin. Jaurlaritzaren txostena, aipatu behar nuen,
izan litekelako torturaren arloan erakundeetatik azken urteetan etorri den argi izpitxo hori. Ez dakit, Miren, zuzuk? Txosten hori argitaratu edo gizarteratu zen egunean, ni bertan nengoen. Egin zen unibertsitatean, 3 UPU-en, Donostin, udako ikastaro horietan, 3 egun iraun zuen ikastaro bat izan zen, non gonbidatu, mota guztietako gonbidatu, eta bar bildu ginen horien artean, 3 emakume torturatu ere bai. Enkarni Blanco, Lasa, ez dut gogoratzen orain, eta Nineu. Aurkeztu zen egun horretan, PNV-ko plana maiorra ere antzegoen, publikoan torturatu batzu geunden, ez oso eroso, esaten ari ziren gauza askorekin, ze, niretzako txosten hori batetik, eta uste bakarrik balio izan duela gizarteari begirako, tori, hor dituzue, 4.113 kasu, horietatik 311 zipaioena dira, gainera. Orduan, gizarteari begira, bai iruditzen zait, balio duen tresna badela, baina erakundei begira argi gelditu da, listo, egin zuten, oso ondo gelditu ziren, eta kajoi barruan dago, ez dute beste deus egin. Hor dago, egin zuten, eta oso ondo. Tentsio uneak bizitu genituen, Erkoreka jaunarekin, Jonan Fernandezekin, ertzantza buruarekin, joan zela gutxi gora bera edo, esatera ertzantza zela Europak zeukan poliziarik onena, eta bertan bazegoen ertzantzak torturatutako bat, interpelatu zitzaion, esan zitzaion, ea zertzokan esateko, 311 kasu hori buruz, etzi joan berarekin, informe hori etzen guztiz osatua, abenduan aurkeztuko zen osatua, eta orduan emango zuen bere iritzia, abendua iritsi zen eta oraindik iritzi horren zai gaude. Eta, instituzionaletik jaso genuena zen, eta bereziki Jonan Fernandezen eskutik jaso genuena zen, beraiek urte guzti hauetan zehar guregatik dena egin zutela. Eta gu den, lur eta zur. Nola? Torturatua izan zen neska bat, altxa zen, histeria atake batekin esanez, aurpegira esateko, guri noiz lagundu diguten Euskal Gobernuko erakundeek. Atea itxi digutenean aurrean, ez digutenean entzun, ez digutenean sinistu, ez dutenean ezer egin, egin bai, alfombra gorria jarri Guardia Zibilari gure etxeetan sartzeko, gauez, hori da egin duten bakarra. Orduan, ni personalki txosten horrekin dago mindua, azkenean, horrelakoak aguantatu behar izan dituelako eta ikusi dudalako gero instituzionaletik ez dela deus ere egin, hau da, Eusko Jaurlaritzak eman zuen, oso ondo gelditu ziren, hori egin zutelako, lehenengo aldiz, baina ez dute beste zertarako erabili, ez responsabilidadeak eskatu, ez da bere ertzantzaren barruan ere, esan nahi dut, ez ja Guardia Zibilari edo Polizia Nazionalari, baizik eta haien poliziari ere, ez da ezer pasa. Orduan, hasieran esan dudana, txosten hori iruditzen zait, kriston lana izan dela, beste alde batetik, Pako Etxeberria eta beraien ekipoa, eta atzean egon diren, beste hainbat erakunde eta lagun eta kideen artean, baina, hor gelditu dena, eta uste dut guk erabili behar dugun erramienta badela, ze erakundeak argi dago, beste behin ere, horiek beraien eskuetan eukita ere, ez dutela deus ere egiten. Bai, niretzat txosten horrekin gertatu dana, da argazki osona, momentu honetan torturaren gairekin Euskal Herrian gertatzen ari diren gauzekin, ez? Lehenengoa, txosten hori egin aurretik, beste profesional batzuk, iruditzen zitzaien torturaren gaia ikertu bazala, bazagola herramienta internazional bat, Estambuleko protokola eta beraien kabuz hasi ziren aplikatzen. Eta egin zuten lehenengo ikerketa eta lehenengo liburua. Eta aurrekari horrek balio izan zuen gerora Jaurlaritzarako egin zen
informea egiteko. Beraz, horrek esan nahi du, zain egon gabe, gauzak egiten bagoaz, aukera sortzen denean, beti bizitza guztian egon gara holan, arrakalatik sartu gaitezkela. Hori bat, bi. Horre bataia politiko bat eman da, informe horrekin, ematen digun neurria, aitortzaren gaia eta torturan ardurak dituztenen kiko, ze posizio indarra harremanetan gauden oraingoz Euskal Herrian. Hirugarrena, Euskal gizartea. Ni oso epela. Informe hori irten zen, eta oso reakzio epela. Epela dinotez erabiltzagatik beste hitz bat. Eta laugarrena, zer suposatu du prozesu horretan partartu duten kidentzako eta partartu ez dugun askorentzako. Ondo nago, eta beti aurrera, ondo nago hori alde batetik mugitu duela, hainbat jende konturatu delako sesama zeraman gainean, eta suposatu izan du bebai, gauza nik uste dut oso polita. Eta da, pertsonala politikoa da hori, hau da, jendeak bere eguneroko bizitzan gertatzen zaizkion, hau da, ze prozesu horrek ero sostengu psikologikoa izan du, eta taldean eman da ere. Konpartitu alizatea, nik hau bizi dut, hau gertatzen zait, niri ere, antzekotasunak bilatu, orduan naiz arraroa, eta hasi konturatzen, hau da tortura. Tortura hobeto ezagutu. Dugu asko ezagutzeko ere. Eta akonpainamentu batekin eta zaintza batekin. Eta esperientzia hori, nik ez dut bizi izan, baina eske lagun asko entzun ditut, oso ederra izan omen da. Eta, pixkanaka horrek ekarri du, hitz egiten hastea sentimentuetaz. Ez bakarrik egin dizutenaz. Nola sentitzen zaren. Eta sentimentu horietan, hor dago ja, beste lanketa bat. Eta hori ere lehenengo aldia izan da Euskal Herrian. Horren ikusten informe horrek, niretzat kriston argazkia. Eta nibe, gazigozo, baina gazigozoan egiten da bidea. Gauzak sakatu egin bar dira. Txostena aurkeztu zenean, ni hemen Istanbulko protokoloa egiten ari nintzen, etxean, Istanbulko protokoloa sorturiko orentzeekin gainera. Hor badaukan kexa bat ere, tortura sexista ez da gola Istanbulko protokolaren barruan aztertuta, izan kexa, baina duzun hemen Suitzan, jendeak dimensio hori ulertzeko. Orduan, txosten horre sortzen dizkitana dira gazigozoak. Zatik horrek pixkat jartzen duena da mai gainean urte guztez esan duguna. Eta inorrek zinizun ez diguna. Orduan, hor nire kezka da, kontestu politikoaren arabera hitz egin leike orain torturataz. Eskubideak errespetatzea borondate politikoa da. Horrelako Euskal Herri batean bizina dugu hori nire kezkak ez. Hitza eskubideak instrumentalizazioa ikusten duenik instituzioen partetik. Eta baita ere, violentziaren monopolia daukatela eta horrekin olasten ari direla eta zurikeria. Zatik, txostena horrek ez baldu balio gure aitorpenerako zertako eginda. Nire galderak gazigozpak eta gaurreko instituzioetatik nahi bentsat ez daukat. Zinezkarritasun eta esperantik. Berriro ere egiaren, nik utzi nahi dudan mesua da, asko dugula ezagutzeko. Dakarri nahi dut adibide bat, ezta? Koreako kasuan, bigarren mundu gerran, egon ziren 80.000 eta 100.000 emakume artean esklabutza sexualean.
Eta egon ziren 50 urte isilik, ez zuten identifikatzen hori giza eskubide urraketa bat zenik, edo ez zuten identifikatzen. Eta 50 urte eta gero mugimendu feminista eren lanaren ondorioz hasi ziren hartzen. Bai, violentzia da, esklabutza sexuala violentzia da. Giza eskubideak ditugu. Emakumeak ere giza eskubideak ditugu. Eta orduan hasi ziren hitz egiten eta kontatzen. Ustut horretaz asko dakigula, hemengo gerran emakume gehienak isili joan zaizkigu, ematen du belaunaldi honetan ezetz, baina esan nahi dudana honekin da, baldintza sozialak zer da ez da bakarrik hitz egin, eta jendea entzuteko prest dago, ze jendea ez badago entzuteko prest ere norberak ere ez du hitz egiten, eta orduan horrela gabiltza, ez? Esan nahi dudana da, herri mugimenduetatik, mugimendu feministatik eta beste mugimenduetatik egiten den lanak balio duela, ez? Jendea gauza batzuetan ohartzeko, eta gian oraindik torturaren inguruan ez dakizkigun beste hainbat gauza ezagutzeko. Eta hori ere egia eraikitzea dala. Eta nire ustez, beraz, ezin dugu egia eraiki, genero ikuspegitik ez badugu begiratzen, eta violentzia matxista ez badugu kontutan hartzen. Eta hori. Horrez guztiaz gain, nik bai maila pertsonalean eta hasieratik esan dudan bezala ez, gaur nitik hitz egiteran entorrela eta horrela bukatu nahi dut ere, nahiko nukeena da, gai hau ez izatea bakarrik otsailaren 13an. Oso ondo dago, martxoaren 8 bezala, baina ez dut horrela gelditzea nahi. Inoiz ez dut nahi izan eta ez dut horrela izatea nahi. Uste dut, bagabiltzala horretan eta hemendik aurrera gauza gehiago egingo ditugula eta egin ahal izango ditugula, baina uste dut Joxeri zor diogula, Joxe bezalako beste zor diogula, eta gure buruari ere zor diogula, hau egunero eukitzea mahai gainean. Ez bakarrik otsailaren 13an. Hoxe. Hori izango da, zor bat dugula herriarekiko, egi hori argitzea, eta jarri dezagun bide hortan, genero ikuspegitik. Nola ez, feminismoa ez bada, ez degulako zauri hau misterik